Campusa, Euskadiko Parke Teknologikoaren funtsezko pieza da Gipuzkoan. Haren garapenak enpresa ehuna sendotuko du, proiektu berriak erakarriko ditu eta espazioen eskaera handiari erantzungo dio. Ellen MacArthur eraikina Parke Teknologikoaren Hernani Campuseko egoitza izango da eta 10.000 metro karratu izango ditu enpresa eta proiektu teknologikoentzat. Gainera, inkubazio fasea gainditu duten enpresei eskainitako 2.300 metro karratuko Hub Scale-up zentroa bihurtuko da. Eraikina, azpiegitura berde eta dimentsu gisa diseinatuta dago eta mugikortasun jasangarria sustatuko du, bulego malguak, laborategiak eta prototipo teknologikoetarako espazioak barne. Ikuspegieko jasangarri batetik, materialen 140 birziklatuak izango dira, kontsumoak optimizatuko ditu eta energia berriztagarriak aprobetxatuko ditu. Eraikuntzak Hernani Campusa hedatzen lagunduko du eta Code, Ikerlan, Mondragon Unibertsitatearen eta Orona Fundazioaren proiektuak gehitu ahal izango dira. Azken finean, Ellen MacArthur eraikina eskualdea eta Gipuzkoa osoa garatzeko bultzada berri bat izango da, Euskadiko Parke Teknologikoaren eskutik.